erresistentziaren bidez geldituko dugu. Gora Palestinako herria, gora Palestina askatuta! Berriz ere gaur hemen kaleetan elkartzen gara esateko eta aldarrikatzeko Israelek ez duela betetzen bere nazioarteko zuzenbidearekin. Gaur genozidio baten aurrean kokatzen gara eta genozidio hau eta bakarrik Gazan gertatzen, hau ere gertatzen da beste Zisjordanian zein bestelako herrialdetan, eta gu hemen gaude berriro ere aldarrikatzeko Israelek behar duela guztizko isolamendua. Ekonomiko zein politikoan, baina beste alderdietan ere bai. Bai kiroletakoa, bai kulturalean, Israelekin erlazio guztiak etetzea behar dugula.